Bueno, ekuazio honetan, biderkadurak egin behar ditugu. Lehenengo egin behar den biderkadura agertzen da hemen, eta gero beste bat hemen. Biderkadura arruntak dira, eta X biderkatzen dugu X-ken batekin, eta zatitzailean 3 bider bat eginez. Gero X bider X gehi bat, zati 4. Gehi 3X gehi 14. Zati 12 berdin 0. Biderkatzen dugu, X bider parentesia, X karratuken X geratzen da, zati 3. Gero X karratu gehi X, zati 4. Gehi 3X gehi 4, zati 12. Berdin 0. Orain egingo duguna izango da atal biak zenbaki berdinarekin biderkatu, eta zenbaki hori izango da MKT. Egin dezakegu ere MKT zatitzaile komun moduan ipini, baina ariketa honetan beste era batera jokatuko dugu. Azkenian lortuko duguna izango da zatitzaileak ezabatzea. 12 bider X karratuken X, zati 3, ken 12 bider X karratu gehi X, zati 4. Gehi 12 bider 3X gehi 4, zati 12. Berdin 0 bider 12, 0. Hemen 12 3rekin simplifikatzen da, eta 4 geratzen da. Hemen 12 4rekin simplifikatzen da, eta 3 geratzen da. 12 zati 4, 3. Eta azken honetan ikusten dugu 12 zati 12 bat dala. Beraz, geratzen da 4 bider X karratu ken X, hau da, 4X karratu ken 4X, zati ez dago ja zatitzailerik, esan dugun bezala, zatitzaile desagertu eginda. Orain, ken 3 bider parentesia, ken 3X karratu, ken 3X. Eta azkenean, esan dugu geratzen dela, bat, beraz, 3X gehi 4. Berdin 0. Orain, 4X karratu, ken 3X karratu. Hau da, 4 ken 3 bider X karratu. Minus 3X gehi 3X elkarrekin ezabatzen dira, eta geratzen da, ken 4X gehi 4. Berdin 0. Beraz, X karratu, ken 4X gehi 4 berdin 0. Hemen identifikatuko ditugu orain zeintzu diren A, B eta C, bigarren mailako ekuazioa dalako. Hemen daukagu A, hemen B eta hemen C. Beraz, A da bat, B minus 4 eta C 4 da. Horrela, betiko formula erabiliz, bigarren mailako ekuazioa ebazten dugu, X berdin, minus B, hau da, plus 4, gehi ken, R karratu, B karratu, 4 karratu, ken, 4, bider A, bider C. Zati, bi, bider bat. Orain gure emaitza, izango da, batuketa eta kinketa eginez, X berdin, 4 gehi ken, R, 16, ken 16 geratzen da hemen. Beraz, 0 zati 2. Emaitzak berdinak dira, x azpi bat eta x azpi bi,
bardinak dira eta bietan ematen du 2. Soluzio hau bikoitza da.